puntu hemen! Ta gaur formula kristenak abaitzi konta zan bueno, formulean. Plana sentzilloa da, sofa, ordu bete, rubia, txiki eta kriston parra Finlandia! Harri zaizte komodo, gaur arrotzeko moko programa da gauta, bai hoxe! Rubia! Guazema, hartzein joata Finlandia! Guazema, de repente, presa da kauta, hemen txudaz, kau! Habe, pelotak gora, pelotak, bera, zina lehontan, Duet pelotak harri mazen nahi diala, horrea, Hiru gizonezko, zeintzuk dian, artekari! Artekari, bai jauna, earki asko, aur! Txarro, temporadea, zira, aspaldi hasi zan, eta gure Julian da zintxore, hemen txetango ikeu, errubera, inosidableakin! Mojol, bai hoxean! Asier Munia ingueza uzarra eta beku herrila, bakizu ezeintu dian, ez da panda eta kompainia. Beti bala, zehote, emila, elurra, patinetia, asin ostiak! Eta hortxe, zampionza, hola zabalda, azkar gorta, zuhola neo zampionza nahizik egin, maginat parrengo deu, bideo tonto pile bat komentatzen haitu. De txampionz! Ixo! Bueno, herri kiroletako zanbatundan, zeintu dian, Perurena, Olaxa Gasti, Donato, eta Rufino, Rufino, aurrekoan Rufino esan duen da, asko laiek! Eta hortxe, mintzalaguna, ezakit euskara zikazten nahi dan, ala ez, baina nahiko lan emati jo bintzen mintzalaguna, gure Armando hortxe izango dugu euskara zikazteko alen jakiten, mintzalaguna! Hombre, eta bestia, honen abestia ikasi barko dugu, zein dugu, gai jartzaile! Hone moite ba, gai! Tontu ibili hain gaia jartzea, ez baren nahi! Eta hortxe, betiko, etxeko produktoa, Eriz Magoa, bere magia trukokin, gaurre kartak ekarriko ditu, eta nola ez, zentro de biako irukoteare bai, Julio, Andolita, Txekundino, nahiko lan! Nahiko lan gaur ahumenak usten, nobedadea bezeik ez, gaur kriston programa da kaula, beraz, jarri zeitzez, komodo, kieto, hasteago bazena. Bueno, Rubiales! Morenita! Morenita! Hemen atzeko sofa dotore haure baten bateko kupo beharko doa. Bai, unizko baten bajolaz gurekin ongotea, ate hortatikan bestaldea. Gure, haitxu ondo, gure gaurko konbidatua bilartikan aurrea saio berri bat aurkeztuko du. Bai, bea izango da gidari aurkezlia. Zein dan ez haute zue eta lehendik ere hemen bertan izan dagoa da. Sar dadila Iban Garate! Ondo, beti ondo. Prest, itzengo alde usiaxe. Ba, itzein beharko. Naizu, nire xeri naizu. Ni kapritxa honekin daukat, beti. Bale, venga. Venga, ba, xeri. Nik kasualidadea hemen txera inun ba. Bai. Bai. Nik kapritxo dakat eta hemen eseiko naiz ba. Bueno, oso deritze zait. Entrebiste hengo deuzu lasai, relajauta egon, Iban. Ala zeno. Ondo aigeata. Bai. Galdera asko dazka uzuriteko. Ta zuke bai belarri da kontatu goxo, bale? Bai, beti bezala. Bueno, orduan, hasiko ginateke, aurreneko galdera zein izango litzateke. Belarrira esan behar da? Bai, belarria hobeto da. Ez, oraindik ez dut inor ezagutu, belarritik entzutez duenik, hortaz... Bueno, ordu bete luzeoa daukeo Ibani galderak egin da egin eoteko. Ordu bete luzeaka ondo pasatzeko da, Iban! Hori, belai! Iban! Iban, horako gauzakin nervioso xamar jartziala eta gaitzen marra gizan geha, Iban. Bai baitagi telebistan dena trampa dela. Bestela behira nire hilea. Hau ez duen niko rastu! Hau ez duen niko rastu! Ez da eta hola jeki. Ez, gaur nahi zola jeki. Beste egun batzuna hala jekitzen ez, baina gaur ez. Batzuk esaten be hola jekitzei ala, eh? Bat espumaik eman gabe hola jekitzei ala. Bai, bai. Zure kasu ez zotea hola. Ez. Ni asko zere guapo jekitzen ez, eh? Hombre! Donde va parar? Nego eko zortzitan, iban egin kalzontziotan oia sartutan, eh? Makina bat aldiz. Erki pasatzen duen, eh? Haizue, danaz kontatuta, nik hemen zeitet bestela. Zunekin. Ai, ama. Iban Garate, ongietorri berriz ez Finlandia! Ez da, lehenengo aldi etortzen zela berra, zehose izango, zuna etortzeko gustatu zitzaizun aurreko, ne, oso ondo pasatzen ondo. Bai, ikaragarri ondo, gehien disfrutatu nun gero eman zen iaten gaztaarekin.
Horre! Gara hartan gazta ematen gendu baina. Ba, orain ja ez, eh? Baina ez du ematen! Gauzak asko aldatu dira telebistan. Gauzak evoluzino bindu eta. Ba, eta gero, enuen ez eraman etxera olako gamba usairio, langostin usairik eskutan. Egie! Erri konpondu nintzerako kutsillo eta tenedorearekin, eh? Sardeska eta labanarekin, txak, horre burukentzen eta zuritzen, ba. Ez que jaku, batu simorru saiakin etxea jundakoa dira. Iban, Claudio Holanda, guxo hundi bat emendik. Oh, no, gizajoa, gizajoa. Bueno, Iban, ze kontatzezu, ze berria aurkezteko tantzeate, biharti aurrea, ez da? Bai, enkargo hori eman didate, biharti aurrera Aiama, izango da Euskal Telebistan lehenengo katean, argi dago Euskal Telebistako programarik onena izango dela. Bueno, hori geho diskutitzeko dago. Ez kinateke, nontan hasi ere egingo. Eta ez da, iba, etxeko guzti guztientza saioa da, ordu erdikoa egunero, zuzenean egingo dugu, bauka bere arrisku puntua ere, eta beti elkarrezketatu bat egin, eta zuek egiten duzuen antzera, guk ere jolas egingo dugu egunero, egunero. Beitu, Iban, hemen txikuzen egin gaina, aurrera pentsiki bat, eta bai, uzabete zuek. Ander hartzak egin, hene gizahoak esan duzuen, nik zen nezesia daukat mutilo honekin promo hau egiteko, ez da? Beste baten saioa promozionatzeko eta... Lasai, oi denok ikide da. Gure hola egin beharra dau. Orduan, esan duzu, behazitan esiko dela, biharti aurrea, behazitati, behazitardita. Bai, ordu erdi hortan, ba, gaur egunaren ondoren, eta miluze hasi aurretik, tartetxo horretan, ba, guk, ala ingo, jolas itziarra tientzarekin, Xabi San Sebastian ere bai, eta ni ere jarri naute, eta aurretik ez da ikusi, baina paga di ere, hortxe gugu da gurekin. Hortxe, gauko da, elegante asko. Eta San Sebastian. Horz ondo, kolaborazioare, harra. Ona, behin taldea egiten hasita, garrantzitsua da talde ona egitea. Zuena ona da, gure ere, bai, gero hor guztiago gotean ara, redakzio berdin batean, usategian, eta hortik aterako da zerbait potentea. Ez zeu dudik itxen. Bueno, zuek eta esaten nengo zate, gehiago jakiteko, eta gero izango itxego hemen baita, Ibanekin batea, kolaboratzaile bezala, lanen dabiltzenak. Baino, oain, egon pixka. Bai, eta etxeko abitaten gogorarazie, Iban Garate izango dela bihar, hilak amairu alegia astelena, behatzetatikan, behatzetatikan, bere ekipua zuakin. Suerte haundile, Iban, eh? Hau zuzako, Iban. Oso ondo. Zer da ba? Hau zuzako, Rubia. Bueno, zabaldu aterkien. Zeinak atu behar da honegin. Zabaldu aterkien. Zabaldu! Artekarik! Pasa! Jose Martin! Jose Martin! Jose Martin! Erre monte! Izen agazatu behar diak! Entxin behar ikustelek! Konpondu biharraziak! Oi, ba, dios! Ba, tapa, beste tapa ibal leuken unbaiten. Ba, kuarto trastero bat balda, lauztit? Baina, oi kamiatzeko aurrena generala itzaliko ju? Zertako? Bezera, zanbateko amangoik. Ze uste, aldatzeten lehenengo entxufia dola, ala? Emote, minuze kostatzea generala ikentzea, hola asko zegoetu ingo, lana? Ez da pentsatu, ez da berrik. Ba, nahan egin duketu. Etziak elezze pasako? Nola ez ez, elektrokutatu ingo, aiz? Honek etzian kalambrek emango? Elektrokutatu ingo, aiz? Ez ez. Bai, ez? Ez ez. Elektrokutatu ingo, aizela? Ez ez. Baina oi aizi burru gara lehenko. Eta bai ez! Zein arrazoituen hauek? Artekarik. Artekarik. Txat! Ez tok elektrokutiteko, ez nok elektrokutiteko! To, holki, eh! Estarrin de Otibarko Frantzisko. Beste estarrin, iruretago jena irugarrena. Eta azken estarrin, Patxi Pekeño. Artekarik!
iraganantzako berriz esango deu. Iban Garatekin, Ai Amako aurkezlea biharresiko da, gaueko behatzietan, ez galdu. Bueno, Iban, ikusi dolen hori, bakarrik etzeala egongo, kolaboratzaile, eharra dauzkutu da. Ba, eso, dezenguat egin horrenin komunetik aterako, eh? Buah! Igual. Erdi hain zertazen, bada, akabo. Aizen kuxida, dea. Daiola. Ez, hola biztu. Ez duke nahi, ez duke nahi. Ez duke behar rolakoik. Bueno, ondo akompainauta engozea, orduan. Ni beti oder ez oso ondo lagunduta inguruan jende bikainarekin, eta horrengo nire bai. Nordator? Nordatorren, eharra emakudea, Itziar Atienza! Pasa guapa! Revoluzioza! Minister! Iban indotzen ongi etorri ez dut zuzue inibide. Egia da. Hola, kariño, Itziar, zemotzare. Ondo, edertzen. Ordu bete dake hau lasai programan egoteko. Galdera, duen, alkarren muxuka eta orain, bos minutu elkarrekin egon baldin bagara saioa, ze horretik zergatik ematen dira telebistan berriz ere muxuka. Zuk esan ez du, telebistan denak ez zurre. Vale. Bueno, Itziar, ¡ay, ama! ¡Soy nervioa! ¡Venga, hombre! Itziar, ¡hartzi pasado arrezuetan! Bai, bixe, zuzeneko bategaz, egunero, astelenetik ostegunera, da hemen, kompainia derrean, da, a ber, ziten dugun, a ber, espero dugu. ¡Ondo, ondo, ondo, ondo! Ez dugu ikitzen, baixo. Bueno, garbi da, programa bat estreñatzea zuatzela, eta euskaldun guztik bezala, zerbait inauguratzen estrenatzen denen, nola celebratzea? Janakin da, janakin, ala? Por supuesto. Sardotegi ajuteko goi baldo guztue. Bai, te pasa! Iepa! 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 Bolo, asintxo, zeite gemen! Ate, zei pasok! Bolo, asintxo, joko deo, la? Oixe! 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 Maizena, da, gozo xamarra, garrat xamarra, eo. Ego horrek esan zek, baxe, eh? Ego, jari ben basura, zientzegen. Rubia, pasa, ega. Politxez, jari, basa, bendurri, pere, ah, tio. Barri gotxinu, emoitzen azieta. Zio, ze badeo, ega, urre. Garrate, oite, bete, zio, egiaz. Aia, Eskerrak asmatueken! Oida estiloa! Bueno, ondo dutun, zehaz, ke? Bai, eta zuek ze kontatezu eba. Kontatu, gutxi hemen kontatzeko. Zerbana, Itziarri! Aztia jundatea etorrita hemen kontu duk ez dien. Moitzen ingresa gutxi du, eban ingresa gutxi. Ala, ala. Zematen daukazua menua. Bueno, hiri esango eta hemen telebizitxo, gero esango eitea, gero oferta ingo deu, oferta. Bai, nausi, hoi izama nun, gaur aragia karritela egosita eta bitu berua da. Oño, ez da bilauta, etorri ez gaur, ez burun kolpen ba jolde, gauze, Cristo. Bueno, banatzi, zain batu, platzo aragitea, gaina. Karrik asko. Politia, xabu, xabu, rata. Polakoa, o? Eze, gero esango, ez, handla zai. Goxo asko dota? Dios, oida, pintxopuzka? Europa estiñor galako, alako aragetik izan. Europa osuan, jo? Da. Bai? Zerena da bat, hemen aragie jatea ruleta rusan jogatzea torte. Ez. Baitu, aragia da, aragi berezi bat, ekarri deuna... Baserren batetiko lau. Bai, Ez, Afrika nua da, Afrika nua. Hoi jaten aiztiaten hoi... Monua! Mono! Monua! Da, buino! Da, ipurde txagaina izete, ba, gorritxa! Txiriko txagaina! Goindako izatea, xamurrena! Jatzen asuai! Monua, handi! Importatu deu! Tanzania! Monua! Gau, etxe amanguet! Gio txia hanguet! Xamu, xamurra! Habitrepe! Habitrepela guai! Habitrepe! Super reangeko, eh? Ni, danak ifini bai, hierba! Bueno, honea, beti arriendatzea... Bine manda, ekendu beraia! Si! Hone, osu hanguet! Hone, osu Bai! Hau, apaduta, jungo etxea! Osai! Iban Karatei ipurdi aldea jatea guztatzen zailo. Iban Karatei! Karatei! Ipurdi aldea jatea guztatzen zailo. Ege, bueno! Beste trauska hartuko zuen! Hau! Esan depa, sardua ruleta rusan jokatzea bezala, eta janare alaxi ez, zati honea arriesgatzea tortzen gara beti, Julián. Ruleta? Bai. Ruleta zan duzu? Bai. Baina? Nauzi izen samardi, hamen gauzak imanolariaz en anuntzion bezera bi aldiz. Imanolariaz, izena jakitzi ere. Ruleta txoldet? Bai. Ba. Rubio, jartzea musika, azte joata, ruleta, ilusia horia. Ruleta, ruleta. Gugin, Itziar, Atienza eta Iban Garate, parte
Bueno, mekanismoa jakingo zu ala? Tira da zango. Jokatzean hortan sobri hartuta bera jetxi. Vale. Barrun da ona ikusiko deu. Treo paneleko esalde ja asmatu beharko zu 30 segundutan. Adios. Ante joan deu bate. Enten ditu bai, dandana. Bai, baen mangoti ruletai. Badit, eh? Eba. Venga, tienta. Ai, flojito, flojito. Tak, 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 ¡Ay! ¡Orche! ¡Artu sobria de Ajechi! ¡Torre Villa Onea! ¡Torre Villa Onea! ¡Villa Onea! ¡Villa Onea! ¡Onea! ¡Onea! ¡Arreme! Bueno, oain, sobria de una atea y custeun se azalcer. ¡Irun letra azal! Has hecho zuk izto deka! Bai ba, nire ezea izeba Filomenan argazkilean, baina letrakatzen daude nausi. Jo, guapa askua Filomena! Bueno, hau eze dia bat tokatutako letrak! Zein dia? Esan! T, Z, K, L. Lau letra horiek asmatuta! Apa, xintxio! Hoi da, xintxio goain letra jarri gotxu! Eta hora osalduko ana asmatu berko zuen, letra horiekin! Nik egindako galdera baten erantzuna izangoa. Sardotei mundukoa. Asmatu ezkeo, Hernaniko altzu eta sardotei lau launentzako afallao, bazkaia. Gratis, de balde, duen. Lujo, lujo. Lujo, total. Bergo asmatu, bergo asmatu. Batua momentua da, oai. Oite, eta, oai, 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 oai. Bueno, oai eixe hitzu zuen letrak. Oita marxe hundu asmatzeko. Denbora! Bai, pista bani. Jandiak zahardegi bukaeran olaxe bukatzeu. Olaxe bukatzeu. Ez da pista txarra. Oita mar segundu pasatzera idia. Lurren arrastaka. Katamar. Lauan katan. Kristo indan. Kriston. Kriston lokatzakin. Ez! Kriston! Arraibada. Arraibada. Legatzakin. Legatzakin. Tempo bukatzeko. Kriston legatzakin. Kriston legatzakin. A ver. Lea. Denbora. Lehatzak. Ah, betia, betia. Ja, denboa bukatu da. Ez, itxuntzako handik. Denboa bukatu da, erantzuna zein da? Kriston lehatzekin baina galdera. Noiztik jaten da hola arraina, abai, bakailoa jaten da, ez? Parte, ondo aiez, galatzen, ondo aiez. Ni arai jara baina. Zein da, erantzuna, mekaben dio. Kriston lehatzekin. Asentxo, deskubrituzak, panela. Bo, zen erri, eh? Kriston, Kriston bai! Ondo guaz, le... A... Za... Za... Ki! Ki! Baina duwe! Listu hori ewe! Zagarro tira! Listu hori ez, baina bastante bizkorrak! Bastante bizkorra dia! Eki, zori honak! Baldak izatea irauz izan! Obai! Asentxo, ekatzak preden joa! Zani joa! Hemen txe! Lau launentzako, Hernaniko altu eta zahardot egin! De balde! Afari lega! Zake, errealo, gure sardua, azte honetan sardua, hobi egin deu. Bai, zen bat denominazioa eta etxeo gara. Oain arte hiru bat eta etxeo. Hau gaurkua zein da. Gaurkua superatu inge, azte honetan sardua, askoz hobi egin deu. Eta marka da, RETIOS! Hau superatu azkane izagoa. Ondo! Eskerri gato. Zorionak, pareja, asmatu zueta. Ikarra, eskerrik asko bat zuere. Bai, datorra hartian egin izango, eba. Bai, geletu guain gu etxeko kosetxa bateak utxeko izago eta Herri kiroletan oso famatu dia lau personaje, Ruzino, Donato, Perurena, eta olasa gazti ikusteko desiatzen, nengo zede, ea izi? Iritxitxu morroskuak todo terrenuan, mafia bat montatu dute pasarrik iruan, akizu hain zen negoziotan, eolorako kontuzik inetan, inoizetzio jakitei gure aizkolaiekin, aizkolaiekin. Batoz, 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 kentu faetik ez bai jaso nahi betxun erdian eizkoa gada bat! Bera bat, malasto fardokin irureun euro. Oile asko saltzitxegin, berreun da berroi tamar. Gero florere egindako repartumanekin bosteun euro, eta errupinen mamillarekin lareun euro. Edakela errupin, rupino naukela de dio! Deo zinua nola ikua! Ba, antxo indartxo bezala, ederki, hilio niatera dugu, etekin abintzat. Gara, hemen txe, bi poltsa, paso fijorako. Besteak aharu lan esartu edo kontuan. Eta guztia, ba, gastutarako. Gastutarako. Ah, Jose Maria.
hau zemari izan dugu. Zemuz. Zer dezu, eh? Hemen txe, gauza batek eta bestiakin diru pixatik nahi gaitu, eh? Neo zinio dozi joa! Neo zinio dozi joa! Neo zinio, ah! Hemen txiok. 6.000 euro. Bi esibizitotik. Bi esibizitio? Ize esibizitio klasi jatuk. Andrian aurrian galtzak entzal dituko, ze Kristo? Gaizkoa nago zer, gaizkoa esibizitioa, gaizkoa ge! Kasemari, ara, diru hori inbertu ditu inbertu guak, eh? Ze ezin egi bilik altzerri diagolako fajoa gateratzen gizona. Inbertitio? Bankokin nena upitzatzen. Terreno bazazkat. Nun sartu behar ditiru gau, nun! Zatzak apostutan, zatzak apostutan, zatzak apostutan! Apostu da ez tek seguru ba, ez, apostu da ez tek seguru ba. Osu ez hartu eta erdik jatea, bankutan bezala. Ba, nire kuñatu bat ez, zapeiekin diru pile bat irabazin edik. Ba, ze iteik ba, beikin. Zaki jat ba, saldu ho. Ei, sartzak diru ba, beitan. Hoi neoz eto seguru izegoak eta seguru. Beieten... Baiet ba, beiten sartzak! Dios. Baintxe, hola sasti. Bei, en porter. Izloren, behitan jarritako dirua luntziok. Hane ongoek? Nola hane ongoek? Ze antzun klase egoi. Luntzerek nik erositako behiak. Nola erositakoak? Bat, dirua behian sartzeko rantzen unian, barrenin sartzeko zela pentsatzen nuen. Inutil honek sartutzea bat diru bat, behi baten barrun. Ik zertakak borun, ez zertakak borun! Aburu barrun ez zagit baina, diru ebrasuratu nahi maduzu bintzat. Hor barrun, hasi beharko duzu behira, eh? Ze koloretako zen behia. Marrona. Marrona. Asiak ipurdi zipurdi ezko esaten, tateetak 6.000 euroiek, bestela betxuk, beste ipurdi jairikiko jat, atialek! Bordei, ai, nik esango nuke Floreni behiaren efela gustaten zaiola. Ai, bizio, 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 bizio. Bizio, barro baino. Arri, arri. Ipe, pillo, esikete pasai, gaxe, bai. Horra, altzeo, diru ba. Esaiak baiet bestela burua barro sartuko ez. Etziok, eta atzeneko behia guan. Eta txikitu goia, txikitu, eh? Nun sartu guan dirua. Ba, behi marroi baten. Marroi, no? Bagarra zeok eta... Deitu jo, gire, koñeta horri. Inazio! Inazio! Gure patroia hundeia! Inazio! Zer! Ea, lagunak, ean txampaina nahi beste! Ze, loteri jatu bat holtzeik edo? Ixa, ixa, Alemaniatik beste eun behi eskatu hostek! Ixa, pau bat inbertsinua! Eun behi, zertik? Letxuik, letxuik hau, letxuik! Alemaniako granja baten euskal behi baten barrun, 6.000 euro agertu die. Tatina margatik beste berreun uskatu goste! Gola, euskal botela! Hori, hori urrezko arrotza jartzen izen oiloa, baino hobea da? Euruan behia, eh? Euruan behia! Floren! Floren, txikitu ingo, tatio! Txikitu! Diru ba, ez tegin toki harrian sartu, eh, dio! Esango nuke, Rupin, esango nuke. Ze, Rupin da, ze, pitoniera, gara, Rupin, Rupin anaukela! Formani puto sartu daiki! Gara, balkazak, Rupin, balkazak! Kondo pasa behar deunga, aurre, venga, ben, ekipo! Oixo, aier! Iban Garate eta Itziarra tienza, biharkio aurrea, aia mas aion izango dituzue ikusgai eta ikusgarri. Garate, komone jundan antzako, ze hor dutan? Gaueko beheratzi dan. Osondo, atienza, komone jundan antzako, ze katetan? ETV batean. Earki esan dezue, biharkio aurrea, aia mas! Eta, komu
Barcelonetik etorriei berrilla danantzako galdera bat. Ez zuek futbolzalik galtzate. Ta zuek futbola gustatzen zaizue, a ber. Nire deportista gabiltzata. Ni ez naz oso futbolzalea egia esan da. Entzun iten dut, beti inguruan dekot batan bat, oso realzalea, oso alentzalea, baina ni ba... Champions ikustea gauza ederra da. Ah, hori bai jakin. Hau bai geula etxeku bat. Hau bai geula etxeku da. Ba, hoixe esatean izan ba, baina aurre hartu irgarate. Alegie, oain datozenak ikusteko ez daula futbolen esperto bat, egoetzen entenditu bat izan beharrik. Azkar Gorta eta Ola Zabal, magina bat, txorra da esango dituen. Iban, ia zoiti arra ez da, Champions hori nola esatezu ez? Nola esatezu? Nola esatezu? Championsa. Championsa. Champion. Championsa. Arratsaldeon, Champions aleok. Mika Olazal nauzue eta ondoan daukat, Xabier Azkar Gorta. Arratsaldeon, bai. Ze ardo klase, ekarri dazu, Xabier, zetien? Zetien, bai, mantzakoa. Oso ardo polita, eta sorpresa bat bat dut ere labean. Aterazazu ba, gehiago luzatu gabe, Xabier. Bit artean, bota egingo dut. Begira, Mikel, Mexikon nintzanean Tzibazen asko egiten nuen errezeta bat. Txitzarrito. Txitzarrito, jaun andreok. Banengoen ba, entzuna nuen. Hori egiteko zalea zinela, baina... Txitzarrito Txibazerara. Txitzarrito Txibazerara. Dastatzen dugun enean... Topa. Ikusitzagun, arratzaldeko lehenengo protagonistak. Champions aleok, Xabier, gozatu. Hor ikusten dugu, ibilkera narratza duen gizona, zer egiten ari da, Pino Puentea edo... Bai, neko arazo ditu oreka mantentzeko. Supermerkatuan gauza bileto ezin gaila, adios! Adios! Ia, atearekin balantzaka, zer ari da, jaun andreok? Jogurrak hartu... Adios! Ez, arazo... Hor dago, meritua duenik ezin ukatuko dugu lurera joan da, lehenengo asaltoan. Honek gogorarazten dit, badirela jokalari batzuk penalti asko ateratzen dituztela horrela. Si, bideratu nahian, David beste gizon hori, bideratu nahian, baina... Ea, irtetzeko bidea bilatzen duen, ondoa, bai du, ibaietz. Nahikoa lan du, bai du, ibaietz. Kampoko atea irekitzen, eh? Azkeneko ziabogan! Adios. Erori zaigu, jaun andreok eta horre... Pantera Rosen gainean erori da... Pantera Rosak eta bukaneroak eta tigretoiak eta denak bota ditu. Eta jaun andreok, zuen tarte guztokoenera iritzi gara. Azteko emaitzak errepasatzera, Europan eman diren, emaitzarik esanguratsuenak. Adibidez, Mai Carmen Mertzeriak bi eta hautz irabazi dio Sala de Fiestas txindokiri. Onkixin ostatuak... Utz eta bat galdu du Comestibles Martinen aurka. Zendo, arrokeriari gabe, Comestibles Martin taldea. Nik enuen espero Comestibles Martin 0 eta bat irabaztea Onkizin ostatuaren etxean, eh? Onkizin gainera, errefortzu askoko taldea izan da. Gozutxupek, bi, puertaz kerejeta, errebelazioak, bat. Zaktarrek, bi, ortopedia zilanez. Ortopedia zilanez, burua ezin altxata da bil. Bai, nik uste dut ortopedia lekuzkanpo dagoela Championsen aurten, baina, bueno, klasifikatu ziren eta tira, zer egin behar du. Sorpresa izan zen, bai, eta... Bai, zuen inork espero. Baina, bueno... Oholkiak ordainetan. Oholkiak ordainetan, hori da. Talkek huts, konfekzionez eulalik huts. Utxean, ezerrean, bukatu zen. Bai, baina, konfekzionez eulalirentzako puntu bat kanpoan ateratzea eta gainera Zalkeren etxean oso garrantzitsua da. Ondo konfekzionatuta joan ziren Zalkeren etxera. Eta bukatzeko Zanzol txarkutegia bat Txelzik utz. Azte honetan ere? Arrituta gaude Txelzirekin. Ez dakigu zer den? Errendimendu kaskarra urten Txelzik daramana eta harridura ikaragarria dugu. Torres ezinean. Ezin, ezin. Ez Lampard, sekulako taldea dauka, Terry eta ezin dute burua altza. Eta zer irutzen zaizu, Xabier?
postrea ekartzen dudan bitartean... Ongi iruditzen zait. Kromoei, errepazo bat, ematen badiegu. Peiremanz. Gure kuadrilakoa izan ziteken, soldutako gizona. Honek, oker espanago, 500 partidu edo jatu zituen realarekin, ezta? Ah, bai, bai, 800, seguru. 800, ezta, Arkonadaren marka bera ere, hautsita. Beti lesionatuta hori bai. Beti lesionatuta, Eibarren ere probak egin zituen. Egia da. Uste dut azkenean Garmendia atezain zenaren txarkutegian bukatu zuela. Jamón de Llor, 300 gramo extra ematen. Beti ere estratik. Beti ere estratik. Extra perloan ibilitako gizona. Eta pentsat makinillari partida ateatzen ziona. Bai, Wilkinson. Ni naiz inor zure etxean sartzeko. Baina ezazu Championsa eta zure etxean sartuko naiz. Salbatzaileak agindu eta argutziari jarraituz, pospozik kanta ezagun. Gure aita, zeruetan zerana. Zatu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Eta azkaitzazu... Tentaldietatik... Tentaldira, eraman. Baina atera gaitzazu... Gaitzetik... Amen. Amen. Champions aleok, gozatu. Ez dakie, tentaldia, nio, txitzarrito gozea jarrizia nahi nire. Ba, itzuen barko pizka guenikan programea, zekan auta programea, horratik antita usegin behar deu. Itzia, ratientza guapixima, placer bat izan da zuen eukitzia, gero iso berri izango zer gurekin. Bale, ba. Zegoenekan kolaboratzea egiteko dazkau, beha bitartian ondo izan. Bale. Itzia, arazu intzai guasatea, zen duzte atorrakin? Oso ondo, edarto. Iparra izaren kontra. Horixe, edarto gabiltza, bai, bolo pilo batekin, martxoa daukagu bete-betean, da otxailan behar tarteka ibiliko gara Euskal Herriko zehar. Da oso ondo, oso pozik. Aurkatzeko mokoa, ikusi eta erkida. Ba, nik ez, ikusi barra, ba, behon dezuela, Lehorren ja bizi eta aztuta, ja. Ta urrungo unen augeta kentzeko ze hartu zen duen? Augeta, ipalima zeukezun. Kolpia, gainen. Kentzeko gua, kentzeko honena, mini hau dut. Zupikarrona toa eta hori dana pasando, ez? Hora da bizi jua, ostia natzetik angustoa. Beita berriro. Desiatzen gau, dara ikusteko. Azpertzia gerroen. Zarte zatela, ia esaltzen gen nion. Ewa. Asin ostiak! Apa Finlandia, bueno, nun gaude gaur, gaur Irunen. Bertan, ikusten dugu egurrian Igor Eskudero. BMX izan nagusi da, lehengon esan izan bezala, pixkan norbean berezitasunak edo espezialidadiak erakutsi ditugu. Igorren hasi da, esaten nun bezala BMX izan. Yeah.
Desatek! Hosti, hau de gozatu, bai. Bai, eh? Oia, baina, baina, pitxote latzare, bai, eh? Hombre, de... Usineta bizkorra gozia, baina, hostias. Emoldatu, bai? Abandono, tio, bai, bai, jostalio, bai, zuliteia. Ibaki. Lapurtutakua. I nauzi. Bio, bio, nauzi. Azkerrik asko, gaur, rengo atxik! Bueno, ba, hone arte, gaurko batala, hurrengoan, mendin itxason batek daki, ikusiko deu. Arrio! Hostia, ikusi ja doniak agenia, eta esan dira, mez gauen, dira, txo. Asi norte ja, goiz ezaka. Hosti jipe, zio, sexilloi. Gustaz, gauza izue. Asin hostillaz, bai, lazar. Asin enguan kamara, osea, inorrezta libratzen, hostillaz gatitu neuk, taldekidek, eta baita kamaralari. Kamarakoak ere, bai, eta aizi gozatzen, maizan, urrunak beha gombiatu behar dezue. Beti ondo, beti gustau. Beti gustau. Bueno, ya digarren aldi, ya. Bai, bai, bai. Gaur restia esartuko. Ez, ez. Oi, esan da. Bai, bai. Lehen tximuan ipurdi, ya, eta ez da, ez da, baina, usar, bueno, bai, utxingo, utxingo. Gaur, zorra ma bero, dijo, bero. Bai, bai, bai. Bai, venga, behatzi terri dira, eta... Oide. Sabe, eh? Bueno, Iban, galdera bat. Ura eta olilluan astu da txeke, bai edo ez? Jo, Berez ez. Ba, bai. Ura eta olioa nastu egiten, aztu hartzen ura eta olioa eta ungitzen baldin batzu nastu egiten da. Araztua da, uste baldin batzu denbora pixka baten. Gero, bere izitzen da. Baina nastu, nastu egiten. Horren, saiatuko nahiz hori erakusten, kartekin, nola gertatzen den hori. Horren, hartuko ditut lau karta izango dira amarrekoak. Eta bi izango dira beltzak, eta beste bi izango dira gorriak. Horren, gustatuko lehizai dake esaminatzea ikustea karta arruntak diren edo ez. Ondo bituzak, eh? Bai. Arrunta eta markari gabe. Eta markari gabe, bale? Ordu, ningo diagu gauza berezi bat, bai? A ber. Lau amarreko hauekin, bai? Ordu, ez dizut inolako trapekin nahi, lau karta hauekin gauza berezi bat ingo diagu. Hau, geldituko zara gorriekin. Bale. Eta ingo duzu hau, ipiniko duzu, karta gorri bat, hortxe. Bale? Hortxe, alde benean. Hori da, bueno, gainean, hor azpen. Tani jarriko dut gero beltza, gero zu berriro gorria, tani gerriro beltza. Ura eta olilua nahaztutzeko, bale? Venga, ipini bat, nahi dezuna, eta ni jarrikoet bestea. Hortxe bertan, ondo ikusteko, bai. Ni jarriko dut beltza, gorria, eta nik beltza, bai? Hor du nahaztua dago ura eta olilua. Ni mugituko dut horrela, eta nahaztua jarraitzen du. Baina gelditzen baldin banaiz, eta uste denbora, pixkatxe baten, goiko bi kartak ez zuzin iztuko, baina izango dira, bi karta beltzak, hone atorriko dira, bi karta gorriak. Oie, oso ondo, bai? Wow! Baina errepikatik godu. Ibai. Bani badak izue Gonzala pentsatzen, ah! Segurazki beltzak trampa dakate. Bai, izalitek, eh? Pentsatu zu? Bai, oie, bai, kanpoa. Bai, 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 txantxada. Orduan, oain guan, gauz berdin ingo dugu, baina zu beltzekin, eta ni gorriekin. Bale? Ia, gauz berdina. Asik batekin. Beltza. Beltza. Eta ni jarriko dut, hemen txe, ondo ikusteko, gorria. Beltza, eta gorria, bai? Nastutzen dut, baina itxuntzen baldin baet,
justo denbora zehatza, ez dute sinistuko baina goiko bi kartak izango dira. Bi karta gorrik, honea torriko dielako, bi karta beltzak. Baina eban, zailago ingo dugu, zailago ingo dugu. Oraingoan ez dugu, nastuko dugu, gorrik eta beltzak eta aurpegiz gora, aurpegiz bera. Bale, orduan, ipiniko zu gorri bat, baina aurpegiz gora. Eta nik ipiniko dut beltz bat, aurpegiz bera. Orduan, nastuko ditugu, bi formetan gainea. Osea, que venga, aukeratu bat eta ipini. Gorria aurpegiz gora. Gorria, beltza aurpegiz bera. Gorria aurpegiz gora. Eta beltza aurpegiz bera. Ni nastutzen baldin baet, eta ez baldin baiot denbora maten gelditzea ikusiko zute, aurpegiz gora, aurpegiz bera, gorri eta beltza daudela. Baina itxontzen baldin badet, ez zuzen iztuko, baina ni goiko kartak hartu bitu eta bitu. Biak ja, aurpegiz bera daude. Eta buelta maten baldin badiot, izango dira, bi karta beltzak, hemen txe bi karta gorrik, eta horrein bai. Hau, dekarra jotzia! Beti bezala. Eta, keura eta hori joa? Nahaztu li dezke. Kontarpegi bagitzita jo beti. Bai, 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 bai. Eskerrik asko! Eskerrik asko! Bueno, este para acá, hacemos ibiltzea dezu bertxotan. Egin euskaraz, eh? Beee! Ni bertxolari izan dagoan itxon umetan. Bai? Aizi, egitea da, aizi Gipuzkoako txapelketa idatzi zuen bertxolatzean. Bai, bai! Baina, ba, umetan, umetan. Ni gainan ez kobarde bitakoa, bertxo paperetan. Ez tanket, obari hoi plaza atatzeko. Bueno, ni gola, zera, gai jartzaile, gai jarri ezkio botako nioke bertxoa, hola, txarrat eharra. Tapeak esaten bezala, kontu ibiliai, gaia jartzea ez behin nahi! Gai jartzaile, gai jartzaile, hemen dato gai jartzaile, kontu ibiliai, gaia jartzeik ez behin nahi, oie, bato gai jartzaile. Venga, ahi, gutxi atzek eta. Bai. No! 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 Utsi! Ez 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 azkatuko! Bion arte, jarriko jo ikurri nago egin zehaz! Venga! Venga! Ez indiat! Ez kiaten oitzen utziko! Ez indiat! Zu, Angel Luis, kadoz mendiko tontorrera egiztean zaude, baina momentu horretan zure sokalagunak ies egin du. Ze sokatazek kristo lagundu bezaz! Iso mesedez, irrizte egin du eta 300 metroko zulora erortzeko arriskuan dago. Ez duzu erortzen utzi nahi, nahiz eta berazun emaztearekin liatuta edin. Eh? Egi alda hoxe, bax. Ez aldik ez ezan, Andriak. Ez, guantxe, entatu nagorreko aldik. Eskerrik asko, eh? Ez horregatik. Egin dizuna lukeria alde batera utzi, eta bera salbatu eta ikurriña jartzeko utziko diozula agintzen diozu. Zortziko txikian bertza bat. Baina, ze bertza ze arraio! Laundu nahi, mesedez! Ixo, konzentrazioa behar du eta. Kadosa eskalatzea oso erreza da, Andrian kontuakin konparatzen bada. Tontorra igotzea garaipena bada, Andria lapurtzea kristoren putada. Eta zelantzari gabe, zuzera gaurko txapelduna. Horregatik, Eusko Jaurlaritzako kultura zailburua jarriko ditu txapela. Kontre, kontre la mejor roze, kontre! Eta Euskal Herria eta Brasilen arteko adiskiditasun elkarteak adirazteko sombrilla eder bat opari izunetan. Zorionak! Txapela alker jarri, eh? Harta, gondo, hotel, argazkitako! A nuestras anchas! Harri lazai, harri, txia bezala itzi! Ai, ama! Ai, ama! Zer ikusiko te deun ba, bilartik anaurrea, jamasa joan, Iban hemen gidari deuna. Esan deuz beak laguntzaileak izango itxula. Honezkero bat ematea aztu zaio noiz den ere. Akaso bat ematea? Komunea gundalatago. Gutxitan esan duguta. Bai. Egon pixkat gauza pulamentu zimatxeuta. Bai. Bilar, astelena, hilak amairu, ai, ama, saioa estrenatzea! Bezitan! Aurkezlea, Azkoitiko gomboi hause, Iban Garate, baina laguntzaile bizainak izango etxu, Itziar Atienza, neska guapisima, eta mutilak ere bai, izango etxula! Zer da dila beste kolaboratzaile bat, Xavier San Sebastián!
zain. Ema mi musu bai bai. Bai bai, hori zepia da, hori zepia da. Ai, zure zini, ze muskua da. Inor gena umaite. Tu egun komunea, ze muskua da, Iban. Ba, nere... Nere... Los jefes son siempre unos cabrones. Di que sí. Es que riesgo. Es que riesgo. Xavier San Sebastián, nun ibilitzea, lehen teatro asko itezen nun ikeragarri, guaine, a ber, suertea don krisisakin da. Eskarmenta hundik guazea, telebiztan ere ibilitzean, balben bendin da pilotari, baina azken aldientan ez zetxe ikusi. Zertabiltza, etxia ondo jartzen hola, obretan, eo? Bueno, ez que iparraldean pixat ibili naiz, hor galduta. Eta, bueno, beste historio bat, beste hizkuntza bat, eta politia izan da. Hanik uste nian, balben bendin ura faltazen hartan, kubo hartuta joan intzela doa inditzuli gabe intzela. Ah! Zerbe, kabroia, ato! Kabroia, ato! Bueno, ai ama, saio man zertan ikusiko zakeu. Ai ama, ama, oendik, bueno, astelen hasiko, bihar hasiko, egun da. Hombre, nahi deitu ziaten ni ingenioa naiz, Arrasaten ikasitakoa. Ara. Eta orduan deitu ziaten, ba, pixkat, azken asmakizun teknologiko pixkat esplikatzeko. Bueno. Gero, presupuesto ikusi nuen, eta moldatu berri zain nuen. Eta, bueno, nire lan pixkat hori, Euskal Herriko txino guztietarik pasa. Eta bertan topatituten katxarro, tresna, gailu, arraroenak, topatu eta ekartzia. Nahi, kasi gehiago guztetan zaitela, ingenioa nuen. Eta ez da zuepetza, baina... Kriston bitxuak topatu ditut. Txinotan? Ez dute ezertako balio, baina berezi beritxe, kriston inmendu da. Xabi, bilartekan aurrea txinoiek behatzetan ikusiko aldi jau. Nila txino asistitea, hasiko naiz. Ona, desiatzen gaudela ordu bilar ikusteko. Muy bien, bueno, ba, Xabi, suerte, eh? Eta ongi etorri, Finlandia. Ahoz, bueno, hor beste, iru txino. Julio, sekundinota, Andoni, Gabon, ongi etorri zuere, ba. Zendatu zaiguta, zen duz Andoni hanka, ondo? Bai, bai, hanka ikerri ondoak, baina, zera, eskaiola ezpeinu ez dakindik, ongarri bezala funtzionatzen, baina iliak eazait ikerri hanka, hanka, iliak ikerri eta oin, zera, sekundinu atxurrak, endu biharko jot, zera, bizkaz, zera, eta depilatzeko. Ei, bai, behar bizek atzok, egin beri eguztera nara. Mets, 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 mets. Barcelona jungea eta hango mehikuak zeitun zendatu dut. Bai, bai, bai. Herpetologo guen, bai, bai. Herpetologo? Doktor Palafrugel. Bai, Palafrugel ila jeltru. Bai. Nika, antrenzi ondik ez da nabate. Bai. Ese programa brillan izena nola da? Aia ma. Aia ma. Beste bat komunea guna da. Ez atxan politia igua aia macho hartzia. Aia macho. Tartak aigua la besti ja aprovechatu. Aia macho. Ez du eta zina. Ego beste la bestia. Zia, nola zan. Aita ama, te bat urtekin, eskonduko nahi. Galdera, galdera. Zia, guain, aia mata, aia machor, macho eskodota, hati izanun da. Azienta, aki, etorrikoa. Arritzeko batzu batien fanzai dutea. Hombre, zera, zera, mutile ditxoetan gona izan, uste, zera. Aitxu, zu etxen dela eta juin da, zure bila, junda. Nek, bila, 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 Pasea, atrentzia, ondik jaz pasan, Sebastián. Zer, bende etxian izan, ez du tortu gaik? Bai, bi izan izkilean. Bai. Lopazen, nun baiten asturizkian eta ez egit, honezkeo olakon bat, izan guetuk. Eta zer dira uretakoak o lurrekoak? Bai, ez egit, bitakoak uste jaz. Bai, biztuak. Karrerak itzitzeu tortuakin, karrerak. De kompeti dauzkau. Olga, olga. 16 balbulas. Hombre, karroa ronda de bilta. De kompeti 16 balbulas. Zegoen zera, sinero da sekizendu, karrerekin da. Enfermerak, zera, indizki gube. Retietu. Retietu eta oain zaitzegeak tortuakin karrerak itzitzen zintra dian. Dana kendu gube, diru, bak, eta pastillak eken dizki gube bat. Bai, dara kendu gube, bai, bai. Bai, nahi urdinak ez, eh. Rekizatu. Alkonik hanka puzkatu zuen. Zila derrua esan eukideu azkeneko gizaiotan. Arro arrondo ibilitzetkigu hemen, bat zirkuitok ite, eh? Zila derrua esan jarri, gonbidatuari, bai? Baina bitan galdu indezu, eh, Andoni? Atza, hanka etxan esan, menisko interior bruto. Bruto, bruto zuetzea, eh? Baina, txoakeiak jungo ziteizki zuen, ez da? Baina, oain fuerte batoz, eh? Bai, bai. Oain gure jubilozitako dide guztik, jokatu nahi txeu, zuen kontra. Gure tortugak, baiet irazi zuen nahi. Baiet, biko, biko, biko! Guk edordoka dakau, eh? Eta baiet, guriak zuen irazi! Baiet! Baiet, tortugak karrerea! Baiet, hauna! Oitxun! Sekon,
Guk gure tortuga Felipe Massa da. Massa, Massa! Felipe! Eta gurea nola da? Gurea, zera. Sebastian! Sebastian! Ez perra, bazegizun, Iban. Nilizun akordatzen da. Aizzi, gutako baten bat gaixetzen da, Iban, egarriko deu, eh? Bale, bale. Agustora asko. Gu baino gaixoak eta. Ba, ba, igandetan ere. Eta, oe, reala nuiz ikusi gartu nik reala. Gartzele eti hostialea eta lan bat ajai eta igandia honia berriz. Bizitan egon tazen jagoizeko lautan, kotxinu eta geho. Iban, Iban. Iban, ekarri zazu, guen Sebastien hoi. Xaiz, erudu. Gu, gauzioko eskatu, eta guk hemen zirkuito jarriko da bitarten. Eta bitarten, ze, bideon bat. Bideon bat. Zintzala una jarriko da. Ba, bita eru. Mintzala gula! Hau behik gone! Hau! Apa, ondo! Gone egin, eskarrik asko! Guzu bat! Zer moduz, ondo? Bai, ondo, ondo! Ez to, beraz, ni nahi ditut tratatuta izorruta bankuko gauzak. Ah, bale! Bankuko izkera jorratu nahi duzula. Jorratu! Ez izorratu! Bale, jorratu! Jorratu. Beraz, precisamente ni egin nuen gauza bat en el banco, en el bankuan. Eta, bueno, lagunduko en un momento dao. Bankuan? Bada posible. Bai, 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 guazen. Ratzikatzen hasiko gara. Bai. Ingresar, dirua sartu. Dirua sartu. Iratxin, nahi baduzu. Dirua sartu. Eta liquidación, kitapena. Liquidación, kitapena? Como el aguardiente. Qué bueno, tía. Quita pena. ¿Eso es una iniciativa? Bueno. No estoy nada para joder. Egunon. Esto... Nahi... Nahi nuke... ¿Diru atera? No, no, justamente lo otro. No les atenda sacar dinero. ¿Diru atera nahi dut? Diru atera nahi dut. Todo lo que tenga. No les atenda todo lo que tengan. Daukazuen guztia. Daukazun guztian, o te rajo el cuello, imbécil de mierda. Daukazuen guztia, bestela lepoa moztuko dizut ergela laena. Baina hori zertarako? Daukazun guztia, o te lepoan, ez ondo ateraten. Si. Daukazuen... Lasai, lasai, entzun, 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 lasai. Atera daukazuen diru guztia. Lepoa moztuko dizut bestela, ergen alaena. Ere superondo. Eh? Erreplikata, bai, orain, honekin, erreplika. Maridurik, que jazta. Honekin? Ikasten ari nahi, pero ja, ziur. Venga, entzun, eta horrengo baterako idatzi, Bai, bai, bai. Venga. Eman daukazuen diru guztia. Bestela, lepoa moztuko dizut, ergen alaena. Itxin duzu, pedazo alaena. Pues ibitxen, que gerundio. Vamos, bazen! Gerundio baita. Gerundio eta. Bueno, Armando, ikasi duzu, hausartuko zinake, zau bakarrik. Bai, bai, batak izu zer pasatzen, joan behar dut. Bihar ikusiko gara. Bihar, bai, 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 bai. Armando! Armando! Segundino, beida zein etorri dan, Zurela etorri dan. Etxalda, ez da, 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 ez da,
Bueno. Emendazka gure honi, zera, inutilidade totala eman zireten. Eman ziuten diru guztia. Gana jokun, gure tortu ganalde. Bai, hau, mea robak makinetan ere basiuna. Bale, osea, premi joa zin izangoa. Premi joa da gure diru bat, eta gure... Horreste jeikioa. Horreste joa, oia hundia da. Eta aurkarik ikusi beharko jau ba. Hemen dia, eta guri ya Felipe. Gorri ya. Aki ondo. Felipe Gorrilla, zuena. Felipe Masa. Masa. Ba guria, urdina, Sebastián. Betel. Venga, ¡Venga! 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 ¡Venga
Oso ondo. Oso ondo. Gure gaurko irabazlea ordun, Sebastián! Andoni, Julio Sekundino, eskerrik asko tortetik an. Eta aia makuei, Izia, Ribon eta Xavier, eskerrik asko tortetik an. Bueno, bueno, bueno. A ver, komunea juntan antako, inkontinentik galanta doken antako, bihar, behatzietan, aia ma, ete lo baten. Hoi, data. Hoi, azelen eta, eta igan eta onzi, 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 Ay, ya Rupín. Arroz sí que sí.